Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur abuztuaren 8 asteartea, bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Bea Seber, Naizen elkarteko antolatzailetako bat eta kidea, eta elkarte horren inguruan hitz eginen dugu, eta gainera aurten 4.000 euroko diru laguntza jaso dute haien proiektuak gauzatzeko, eta horren inguruan hitz eginen dugu, eta bestetik Bargotako bi kide, Markel eta Kristina alkatesa eta Markel proiektu baten antolatzailetako bat da, eta Zineforum Kodeseko Mendilerroko ekintza honen inguruan hitz eginen dugu, haiek gauzatu duten proiektuetako ekintzetako batena, eta kontatuko digute ea zer moduz doan eta zer moduz amaitzen ari den ekintza hori, baina beti bezala goazen betiko dukiarekin. Goazen gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1929an, Graf Zeppelin aireontzi alemanak mundua inguratzeko hegaldia hasi zuen. Urte batzuk geroago, 1945an, Zepsek Japoniari gerra deklarazioa egin zion eta Mantxuria inbaditu zuen. Egun berean, baina 1981an, Varsoviako irrati-masta, inoiz eraiki den egiturarik garaiena erori egin zen. Eta bukatzeko 2006an, Galizia osoan zehar suteak ez ezagunek pizturiko suek, 80.000 hektarea erre zituzten 2 astetan, 4 hildako eraginez. Poliziak 51 pertsona atxilotu zituen, ustez suteak eragiteagatik. Aste honetako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, San Lorentzo kaleko jaiak. Iruñeko San Lorentzo kaleko jaiak ospatuko dituzte goizeko 8:30 dianekin hasi, eta goizeko 9etan San Lorenzori eskainitako jotikarekin bukatuko dira. Lehiaketak bermuta arratsalde pasa marutxekin, dantzaldiak afari autogestionatua eta jarauta 79rekin dantzaldia. Zinema gauak Space Jam, Aro Berria. Space Jam, Aro Berria filma eskainiko dute Mendillorriko Aintzinaren parkean gaueko 10etan, doan udako zinema programan. LeBron James saskibaloiko superizarrak Looney Tunes taldearekin bat egingo du Gun Squad garaitzeko eta bere semea salbatzeko. Larun batean, Lilo kontzertua, Lizaso Orgin, eguerdiko 12etan, Orgiko basoan, euria eginez gero Ultzamako baserri eskolan. Eta igandean, Tximeleta, Sorgin Orratz eta Txoriak tailerra, Gabriela Barrio artistarekin Bertizen, eguerdiko 12etan, erakusketa aretoan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak gobernu aurrerakoietan hitza errepikatu du, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin alderdien arteko akordioaren ondoren. Txibiteren investidura EH Bilduren zain dago, baina ez du aurka egingo. Sozialistek presidentetza eta 8 kontseilaritza izango dituzte. Geroa Baik 4 mantenduko ditu eta Kontigo Zurekin etxebizitzarekin geratuko da. EAJak Feijóo inbestitzearen aurka dagoela berretsi du. Argazki nagusian, PSN, Geroa Bai eta Kontigo Zurekin ordezkaritzek atzo parlamentuan akordioa itxi ostean. Eskuineko berrietan batetik Doneztebeko mendizale bat hil zen Hueskan istripuz. Ainara Marizkurrena, 30 urtekoa, Montferrateko gailurrean erori zen. Bestetik, Txinako markek lekua duten Nafarroko autoen merkatuan. MG indarrez sartzen da errekuntza ibilgailuen artean, eta BYDek apustu sendoa egingo du sektor elektrikoan Dolfinarekin. Jarraian, Siemensek boskoiztu egin ditu bere galerak 9 hilabetean Gamesako akatsengatik. Beste berri batean, jaiotako 10etik 8 amaren esnez elikatzen dira ospitalea ustean. Bukatzeko, zigorra ezarri diote Lizarrako entzierroan behi bati eraso zion gazteari. Kirolean, batetik Brujas edo Akureiri osasunaren aurkaria Europara itzultzean. Bestetik, Castejonek Tudelanorekin apurtu du emakumezkoen futbolagatik. Talde Riberoari leporatzen dio bere plantilla guztia eramatea.
Diario de Navarra titularrean, PSN Geroa Bai eta Kontigo alderdiek gobernu akordioa sinatu dute Bilduren menpe gelditzen dena. Jardunaldi frenetiko baten ondoren, 3 alderdiek gaueko 10etan itxi zuten akordioa. Txibite sozialista aste honen amaieran edo hurrengo astearen hasieran hautatuko dute berriro. Investidurak ezker abertzalearen abstentzioa edo aldeko botoa behar du. Argazkian, PSN Geroa Bai eta Kontego zurekinekoek gobernu akordioa iragarri ostean. Eskuineko berrietan, Donestebeko bizilagun bat hil zen Hueskako Pirinioetan. Ainara Mariezkurrena, 30 urtekoa, Montferrat mendian hil zen. Bestetik, Feijóo investidurara aurkeztuko da, nahiz eta EAJak atzera bota. Nazionalistek ez lukete babestuko, nahiz eta Vox gobernutik kanpo geratu. Jarraian, Lizarrako kardiologo batek salbatu zuen Suzirian itotako haurtxoa. Bukatzeko, Sanguesakaleko aparkalekuak ez die espezie babestuei eragiten. Eta futbolean, Akureiri edo Brujas izango da osasunaren aurkaria Europan. Gara titularrean, PSN Geroa Bai eta Kontego zurekin alderdiek gobernu akordioa itxi dute Nafarroan. Bilera luze baten ostean, 3 alderdiek atzo adostu zuten EH Bilduren baimenarekin Maria Txibite Nafarroako presidentetzara eramango duen gobernu formula. Argazki nagusian, Risisunak elkartearen gobernuak atzo lehen 50 pertsonei iritsi zitzaizkion asilo eskaerak kudeatzeko erabili nahi duen txalupa espetzea. 500 izan daitezke aste honen amaieran. Tituloan, Londres Bibi Estokolmen 50 asilo eskatzaileri. Ezkerreko albistean, CDAok ostegunera arte atzeratu du Nigeri buruzko erabakia. Igandean amaitu zen Afrikako mendebaldeko estatuen ekonomia erkidegoak emandako ultimatumaren epea. Kide batzuk Nigerren estatu kolpearen aurkako esku hartze militarrarekin mehatxatzen dituztenak, baina erakundeak egun batzuk gehiago eman ditu, ostegunera arte, erregimen aldaketari erantzun bat emateko. Behan, erreportajea Peio Gerra. Eta bukatzeko, Enrik Marko, Moriartiren proiektu berria. Berrian, tituluan, gobernu akordia lortu dute PSNek Geroa Baik eta zurekin Nafarroak. Arratsaldean, ia 6 orduz bilduta egon dira 3 alderdietako ordezkariak, ituna egin dutela jakinarazi arte. Koalizio abertzaleak osasun departamentua hartuko du, eta hori izan da korapilotako bat. Argazkian, Iruña, Geroa Baiko, PSNeko eta zurekin Nafarroako delegazioak atzo arratsaldean. Beheko berrietan ezkerrean osasunak Brugeren edo Akureiriren aurka jokatuko du konferentzia ligan. Alboan, Siemens Energik 3,6 milioi euro galdu ditu Gamesaren egoeraren eraginez. Mundu mailan batetik Amazonia babesteko neurriak aztertzeko goi bilera bat hasiko dute gaur Brasilen. Bestetik, botere uzteko ultimatuma amaitu ondoren Nigerko kolpistek aire eremua itxi dute. Euskal Herria irratian, berri nagusian, Nafarroako gobernua osatzeko akordioa lortu dute. EH Bilduren abstentzioa edo baiezkoa behar du akordioak Txibiteren berrautaketa bermatzeko. Gobernuaren egitura eta funtzionamendu irizpideen xehetasunak gaur goizean finkatuko dituzte. Beste berrian, alerta laranja Nafarroan muturreko beroagatik. Baso suteen arrisku handia iragarri du Ademetek eta 40 gradu inguru egingo ditu asteazkenean. Beroari aurre egiteko neurriak proposatu ditu Iruñeko udalak. Bukatzeko azken berrian, Donestebeko mendizale bat hil da Hueskako Pirinioetan. Donestebeko gazteak 200 metro egin zituen bera Montferrat tontorrean. Kaixo, gaurko lehenengo elkarrizketan Bea Sederrekin gauden, naizen elkarteko kidearekin, ongi etorri Bea.
Eskerrik asko. Iruñeko, azken albistea daukagu, Iruñeko 6 LGTBI elkartek 20.000 euro jaso dituztela edo jasoko dituztela berdintasun proiektuak sustatzeko, errefuxiatuei eta etorkinei laguntzeko eta LGTBI plus elkarteak, Fenisek eta Naizen eta Sare elkartek 4.000 euro jasoko dituzte, baina albiste honekin abiatu baino lehen, zer da Naizen elkartea, Bea? Bueno, Naizen elkartea familien arteko elkarte bat da. 8 familiei sortu genuen 2015 urtean, gure seme alaba transexualitate egoeran egonda, horren inguruko ez ezagutza oso handia zelako eta ez genuelako topatzen inun laguntzarik, ez informaziorik, ez orduan, nolabait sare bezala, ez? Gure arteko sare bezala babesa emoteko. Azten eta azten joan gara, gu Euskadi mailan eta Nafarro mailan egiten dugu lan, eta gaur egun guztira 300 familia inguru gara, baina beste askori ere arreta ematen diegu, informazio ematen diegu, naiz eta gero elkartean ez sartu, ez? Orduan, sare bezala edo sare bezala sortu zen, eta gaur egun horrez gain askoz ere gauza gehiago egiten ditugu hutsune bat dagoelako aurre eta gazteen transexualitatearen inguruan. Eta zein helbururekin sortu zenuten elkartea? Bueno, esan bezala helburua hori zen, ez? Gure artean babes emozionala emotea batez ere, halako egoeran geunden familien artean informazioa partekatzea, eta gure egoerari buruz informazio hori zabaltzen joan ginen bebai, zen nolabait gure seme alabentzat arazorik handiena ez da legerik ez dagoela, edo protokolik ez dagoela, baizik eta gizarte mailan ez ezagutza oso handia izanik arazo pilo topatzen dituztela. Orduan, helburu bezala bai eduki genuela hasieratik, gure arteko babes hori emoteaz gain informazioa zabaltzea, ez? Gure aurren egoerari buruz hitz egitea eta edatzea badirela zakildun neskak eta bulbadun mutilak. Eta izena, elkartearen izena oso interesgarria edo kuriosoa da, ez? Naizen zergatik izen hori, nondik dator? Bueno, hasieran gu sortu ginenean 2015ean estatuko Krisalis elkarteko ordezkaritza ginen, ez? Orduan, batean 2019an erabaki genuenean banatzea, nolabait gure lana edo lan eremua hau izan da, ez zeukalako zentzu handirik Madrilera begira egotea, izen berri bat behar genuen, ez? Orduan, Ekaitz Goikoetxea irakasle bertsolari eta poetako paritu zigun izen hori nolabait hitz joko bat eginez, erdian haize izena daukalako, ez, askatasun zera horrekin, eta, bestalde, gu beti aldarrikatzen dugula, gure seme alabak direla, ez, badakitela nortzu direla, beste guztia bezala, ez, eta orduan, naiz horrekin, naizena, ez. Orduan, oso egokia iruditu zitzaigun egiten genuen naislatzeko, eta ordutik naizen izena erabiltzen dugu. Eta nola egiten du lan elkarteak, nola harrementzen zarete familiakin edo? Familiak iristen dira, telefonoz deituz, e-mailak idatziz, WhatsAppak, ez, da orduan, lehen kontaktua egiten dugu, jakiteko bakoitza ze puntuan dagoen, ze batzuetan gerta daiteke norbaitek deitzea edo idaztea, nolabait oraindik jakin barik benetan transexualitate egoera bat den, edo genero portaera ez normatiboa, hau da, nire semeari soinekoa gustatzen zaizkio, eta puntu hori baino ez da, ez? Orduan, batzuetan egoera horretan baldin badaude, pista batzuk emon, jakiteko zelan asetu, ez, beharra izan horiek, eta, aurrak berak zelan adieraziko digun bide batetik dan edo bestetik. Beste batzuetan deitzen duten erakoia oso argi dakate, badakite, eta batzuetan informazioa baino ez dute behar, ez dakit izen aldaketari buruz, edo hezkuntza protokoloari buruz, edo horrelako zehozer, eta beste batzuetan
batez ere ja nerabeak baldin badira, euren berdinen artean harremanatzea, ez? Orduan, bueno, lehendabizi hori, familia bat iristen denean, jakin behar dugu ze puntuan dauden, benetan transexualitate egoera bat den ala ez, orduan, hortik lagundu pausuak emoten, jakiten baden edo ez den, edo behintzat, bueno, lasaitasunez bizitzen ez jakintasuna, eta hortik aurrera, joaten gara bakoitzari egokitzen arreta, ez? Batzuetan, imaginatu, igual nerabeen artean gerta daiteke ezin egon handi egotea eta arreta zehatzago bat behar izatea. Orduan gu harremanetan gaude beti harrotu eta katalingunerekin, eurekin koordinatzeko arreta hori edo kasuaren arabera, beste familia batzuekin harremanetan jarri gu badakagu gero WhatsApp taldeak eta egiten ditugu ekintzak urtean zehar eta hor ere sortzen dugu harremanatzeko aukera. Hilero gainera antolatzen genuen hileko lehen asteartean topagune bat. Nafarroan gainera arazo geografikoa dakagu, ez? Batzuk Elizondon egon da beste batzuk Tuteran, ez da erreza, ez? Baina, bueno, saiatzen gara eskualdeka behintzat, familiak harremanetan jartzen, eta, bueno, horrek babes handia ematen du batez ere, lasaitasuna ematen dizu jakitea zu bezalako familia gehiago daudela, eta, bueno, askotan gure harreta ez da inbeste aurre edo gazteentzat, gaztetxoentzat izan daiteke gehiago, baina aurrek gehienetan ez dute gehiegirik behar, baizik eta gurasoi laguntzen baliabideak emoten bide hau egiteko, bide lagun egokiak izateko. Hori galdetu behar nizun, bakarrik eskaintzen diezue arreta familiei edo ere adingabei, aurrei, nerabei eta? Bueno, gu txikitsuekin ez dugu eskuartzek egiten, familiaren bitartez egiten da dana. Orduan familia ondo informatuta eta ondo babestuta baldin badago, urratsak emotea erreza da, baina egia da neraben artean badakatela taldetxoan, bueno, nahi duena, batzuek, bueno, WhatsApp taldean daude eta besterik gabe, baina beste batzuk ekintzak egiten dituzte, euren artean biltzen dira, joaten dira esan bezala bai arrotu edo katalingunek egiten dituen ekintzetara, orduan, bueno, batzuentzat garrantzitsua da, bai, babes hori eukitea, eta gero guk topaketak egiten ditugunean, orain urrian egokituko zaigu udazkeneko topaketa egitea horre behiren, bueno, hor ere ekintzak antolatzen ditugu eurentzat, batez ere gorputzarekiko harremana hobetzeko, bueno, maitasun kontuetan kudeak eta hobetzeko, izaten dira bueno, transexualitate egoeran dauden sexologoekin batez ere, ez? Esku hartze horiek edo tailer horiek, eta gero, bueno, askotan literetan egotea eta euren artean solasean eta euren gauza partekatzea nahiago izaten dute, eta hori ere eurentzat askotan oso onuragarria da. Egoeraren arabera gerta daiteke baten batek oso egoera bortitza eukitea bere inguruan, eta halako egoerek nolabait airea ematen diete, ez? Beste batzuetan oso bizitza arrunta dituzte eta ez daukate inongo arazorik, ez? Baina, bueno, testu inguruak oso anitzak, oso ezberdina dira. Eta topagune horiek zenbat irauten dute, zer egiten duzu egunetan zehar? Bueno, egiten ditugu asteburukoak, familien topaketa horiek asteburukoak dira, beste batzuk hilean behin egiten direnak, arratsalde batekoak baino ez dira, ez? Eta gero beste batzuetan, ekintza ludikoak egiten ditugu, egun pasak eta dena delakoa. Baina asteburuko horietan, gurasoentzat hitzaldiak egoten dira. Segurueniko urrian transbidekoak etorriko dira, adibidez hitzalditxo bat emotera, eta bueno, saiatzen gara isleari ezberdinak ekartzen. Txikitsuentzat begiraleak daude, jolasak, eta bueno, primeran pasatzen dute, pixkat, alde ludikoa bakarrik jorratzen da. Eta nerabe gazte hauekin esan bezala tailerrak egiten ditugu, ez? Euren
kontuak lantzeko eta gero guraso eta gazteen arteko harremanetarako ere egiten ditu halako mailak gazteek edo nerabeek euren kontuez hitz egiteko gurasoei eta bueno, oso polita izaten da, oso hunkigarria ze batzuetan zuk ez dakizu zure seme edo alaba zelan bizi izan duen prozesua ez eta hor jende artean kontatzen duenean eta partekatzen duenean oso egoera politak emoten dira. Eta topagune hauek finantzatzeko nola lortzen duzue dirua? Bueno, gu diru laguntze hauen bidez egiten dugu, bazkidetza kontuan izan da 300 kide garela eta 80 € ordaintzen dugula urtero, bazkidetzak ez du gehiagirako emoten ez, eta naiz eta gu ordaindu familietatik, askok ez dakate baliabiderei, adibidez 4 edo 5 kide joateko asteburu pasa aterpetxe batera, ez? Orduan, bueno, diru laguntzak horretarako behar izaten ditugu, askorentzat oso garrantzitsua delako euren berdinekin harremanatzea, eta guraso askok ere adierazten dute indar berrituta ateratzen direla asteburu horietatik, ez? Esan bezala testuinguruak oso ezberdinak direnez, batzuentzat eguneroko bizitza erraza da, baina beste batzuentzat oso zaila, ez? Eta gainera hor ere partekatzen dugulako informazio asko, hitzaldietan, tailerretan, orduan guretzako oso garrantzitsuak dira. Udaberrian bat egiten dugu, udazkenean beste bat, besterik ezin dugulako, eta finantzazioa horretarako behar dugu. Gero adibidez, aurten ere abokatu bat etorriko zaigu, abokatu bat kontratatu behar izan dugulako, estatuko translege berria indarrean jarri denetik arazoak izan ditugulako izenak eta sexu aipamenak aldatzeko dokumentazioan, epaitegietan, zenbait epaitegietan arazoak jarri dizkigutelako, eta orduan, bueno, azkenean abokatu bat behar izan dugu, horretarako ere diru laguntza behar da. Argi dago, naiz eta erakundeetatik finantzazioa edo diru laguntzak lortu guretzako ez dela nahikoa. Zan edut, ez dakagu diru nahikorik ematen ditugun zerbitzuak eta egiten dugun lana ordaintzeko. Orduan, lan gehiena voluntarioa da, gurasoek egiten dute, bakoitzak alduen heinean, eta pertsona bakarra dago elkartea lanean, ni naizena, ez da nahikoa, ez dugu diru nahikorik. Orduan, bueno, aurten lortu dugu zorionez, Volkswagen enpresako diru laguntza bat bai, langileek diru kopuru bat emotea erabaki dutelako, bozketa baten bidez, eta gauza bera gertatu zaigu laboral kutsadaren partetik, ez? Eta horri esker, bueno, pixka bat aurrera goaz, ez da nahikoa ez, bueno, azkenean arreta psikologikoa, arreta juridikoa, topagune hauek, familiei arreta emoteko pertsona bat, ni naizena sexologoa, ordaintzea eta, bueno, hain garrantzitsua diren edapen edo divulgazio kanpainak egiteko, lan asko da, gauz asko dira, eta diru gutxi, eta gaina, bueno, gaur egungo egoera kontuan izan da, ikusi dugu orain arte gure lana zela, bueno, informazioa emotea, eta aurrera pausoak emoten joatea, eta bapatean bihurtu dela gezurrei aurre egitea, bertan bera ustea zabaldu diren buloak, eta orduan, bueno, nahiko garai txarra da, eta gaina, bueno, mosketak egon dira diru laguntzetan, adibidez inairen aldetik, baita Rotun, Katalingunen, orduan, bueno, zailtasun handiak ditugu. Egoera LGTBI elkarteke gaur egun egoera komplikatuan gaude. Aurrera pausoak emoten ari ginen, eta batean emoten du atzera pausoak emoteko arriskuan gaudela, ez? Orduan, bueno, hor garrantzitsua da lan egiten jarraitzea aldugun moduan, eta bueno, jarraituko dugu diru laguntza horiek pilatzen. Aipatu dituzun proiektuaz aparte, ikusentzunezko bat egin duzue deitzen dela sexu identitatea eta aniztasuna 5 minutu 5 pilula. Zer kontatzen du ikusentzunezko honek, hainbat kapitulo, daude?
Bai, kontua da, bigarren hezkuntzatik mezu asko jasotzen genituela, zelan landu aldugu hau gelan, bueno, interes handia zegoen irakasleen partetik, eta, bueno, azkenean elkarteko guraso batzu, bueno, horretan adituak, unitate didaktikoak egiten adituak eta jarri ziren lanean, eta 5 bideotxo egin ditugu, iasko diru laguntza bati esker, bigarren hezkuntzan gai hauek lantzeko. Bai transexualitatea, baina batez ere orokorrean sexuanistasuna eta umore klabean egin dugu, Kepa Errasti eta Itziber Garmendi aktoreekin, nik uste dute oso gauza polita geratu dela bigarren hezkuntzarako, oso arina, esan bezala umore klabean, eta oso argia, gauzak oso argia saltzen dituena. Orduan, bueno, gure web horrian ezkeita dago, edozeinek erabil nahi badu, erabiltzeko, bai gelan, naiz eta gaztei edo bigarren hezkuntzari begira egin, bueno, edozeinentzat egokia da, helduentzat bai. Orduan, gelan erabil daiteke, baina baita, bueno, partekatzeko edozein egoeran, Eta, bueno, azken pilula edo azken bideotxoa 5 minutukoak dira, eta azkena da, bueno, zaindu, elkar zaindu, norbere gorputza zaindu, eta, bueno, mezuak pixka bat hildo horretatik doaz. Eta nola uste duzu lantzen direla gai hauek eskoletan? Gutxiegi lantzen direla uste duzu? Bueno, ni sexologa bezala badakit oso gutxi dedikatzen zaiola sexu hezkuntzari eta beti ere irakaslearen edo zentroaren araberakoa izaten dela, Eta, bueno, gaina arazo handia daukagu ulertzen delako beti sexu heziketa genitalei lotutako zer bezala edo prebentzioa bezala, eta ez norbere burua ezagutzeko eta onartzeko eta maitatzeko eta tratu honeko harremanak egiteko hezkuntza bezala, eta horixe da berez. Orduan, klaro, geratzen gara pixka bat irakasleen menpe, Irakasleren batek gogoa badauka eta astiri badauka, egingo duen zer. Orduan, hori da beti sexologoentzat gure borroka, baina bai ikusten dugula asko gazte batzuen artean komentatzen dutela, ni banekien zer gertatzen zitzaidala, baina ez nekien zer, ez nekielako hau existitzen zenik, baina ikusi nuen bideo bat, eta zanuen, hori da niri gertatzen zaidana, orain ulertzen dut dena, Odan, zein erabelgarria den, gai batzuei buruz hitz egitea, hitz egiten ez denari buruz, ez dakigulako, orduan ezin dugu identifikatu. Eta beraz, gelan hori lantzeak, errazten duela alde batetik pertsonarentzat identifikatu ahal izatea, baina baita gauzak egoki landu diren ikastetxetan bullying kasu gutxiago ditugula, eta onarpena normalizatuagoa, eta elkar bizitza errezagoa dela, orduan, hortik garrantzia. Ezakit nola dagoen egoera gaur egun, baina nire kasuan adibidez, nire momentuan nik ez nuen honelako informaziorik jaso. Gaur egun dinotxut ikastetxearen arabera eta irakasle bakoitzak daukan gogoaren arabera izaten da, Egia da, esan bezala legeak eta protokoloak baditugula horretarako, baina gero muraren araberakoa izaten dela. Nafarroko gobernuak badoka hezkuntza protokolo bat, kasu bat emoten denean lanketa bat egiteko, eta baina, batzuetan kasuak egongo dira, eta ez dute jakingo, edo gazteak edo aurrak berak ere ez du jakingo zer gertatzen zaion, edo adierazten. Orduan garrantzitsua da horri buruz hitz egitea. Baina oraindik gaude, badakizu, leku askotan, emoten da mezu horrekin, homosexualitateari buruz hitziten badiegu, danak bihurtuko dira gay eta lesbianak, transexualitateari buruz hitziten badiegu, danak bihurtuko dira transak, eta badena bada, eta jakingo du zer gertatzen zaion, eta jende gehiago dagoela, eta ez denak jakingo du bizitza anitza dela, eta denetarik dagoela, eta elkar bizitza hobetzeko balioko du. Baina, oraindik mezu horrekin gaude leku askotan.
eta ere aterazten duten duela ez asko bideoklip bat eta besti bat famatu egin dena ez ikusi dezadan, zer kontatzen du kantak? Begira, Biziposa elkartearen parte gara, beste 30 elkarterekin batera, danak haurtzaroari buruzko egoera ezberdinen ingurukoak, eta Biziposaren bitartez, bideoklipak egitea eskaini ziguten, eta guk argi genuen aurrekoak kaietzaniz abeslari gizon trans Nafarrarekin egin genuen aurrei begira bat, naizen izenekoa zuzen ere, abestia eta bideoklipa, eta orain argi genuen nerabei begira egin nahi genuela, ez? Arazo gehien dituztena direlako, haurtzaroan, familian eta eskolan lan eginez, gehienetan oso bizitza arruntak zentzurik egokienean izaten dituztelako, ez? Baina nerabezaroan agertzen dira berdinen arteko kontuak, agertzen da maitasuna, gorputzaren aldaketak, hor zailtasun batzuk sortzen dira, orduan nerabeengan jarri nahi genituen indarrak edo fokoa hor jarri, eta abesti honetan ETS-ko abeslaria eta Kainakai bildu ziren, eta Ekaitz Goikoetxeak berriz ere egin zigun letra, eta pixka bat hori kontatzen du, ez? Zakildun neska batek, zelan esaten dion, bere lige bati, ikusnazazu nire gorputza ere, pentsagarria da eta desiagarria da, eta pixka bat hortik doa letra, uste dut oso abesti polita atera dela, oso animatua, eta bideoklipean gainera gure gazteak agertzen dira, nolabait, ligoteoan edo behintzat, elkarrekin taldean, eta bar, pixka bat ikusten dugulako gainera gure gizartea kontuan izan da, gure mutikoek ez dakatelain zaila ligoteoan, baina zakildun neska izatea heterosexuala baldin bazara zaila dela gizarte honetan. Orduan, pixka bat horti doa lanketa. Eta baduzu ere mikrodokumental bat, ez? Bai, Biziposarekin ere elkarte bakoitzak dokumental txiki bat egin behar zuen, eta hala egin genuen gube bai, Biziposaren web horrian eskeita dagoenan, gure elkarteari buruz hitz egiten, eta gure elkarteko familia batzuk agertzen dira, bizipena kontatzen, bai. Eta webgunean horretaz aparte, ze gehiago, ze aurkitu ditut informazio asko, ez ematen duzutela, transexualitatea ulertzeko, egoera baten aurrean zer egiteko, eta... Bai, oso webgune aberatsa daukagu eta informazio askorekin, ez bakarrik ulertzeko, baizik eta, bai eskola bezala lan egiteko baliabideak daude, familia bezala, historia ezberdinak agertzen dira, tratamendu hormonalei buruz, legei buruz, gauza asko ditugu, hala ere, bai konturatzen gara, webgunea egin genuenetik gaur egun arte, gauzak ere aldatzen joan direla eta egoera askoz ere anitzagoak emoten direla, ez? Hasieran sortzen ziren edo gizarteratzen ziren kasuak oso kasu argiak ziren, pata negra guk esaten ditugunak, ez? Haian oso argi adierazi dituztenak eta estereotipoak erabili dituztenak euren buruak ikusgarri egiteko, gero joan gara ikusten, gehienetan ez dela holan, agian egokitzen saiatzen direla espero den horretara, ados duten ez ulertzen ze gertatzen den, egiten dute gurasoek esaten dietena, ez? Orduan, joan gara ikusten asko sanitzagoa dela eta, momenturen batean ere hori islatu beharko zen webgunean, baina oso jende gutxi gaude lanean eta lan handia dago, orduan, hor geratu da, hala ere informazio zabala dago edo zeinek nahi baldin badu, hor kuskuseatzeko eta gure kontaktua ere agertzen denez, beste edozein gauza gertatuz gero, edo zalantzarik izanez gero, kontaktatzeko ere bidea badago. Aurten ere urtearen hasieran ez badago oker ospatu zenuten 8. urte hurrena, ez?
Bai, joaten gara pixkat mugitzen eta aurten Donostian egokitu zitzaigun, jai bat egin genuen, baskariarekin, ikuskizunekin, familientzat bakarrik, baina baita gonbidatu genituen bideo honetan bide lagun izan ditugun pertsonak eta elkarte eta erakundeak, eta etorri ziren ere erakundeetatik hainbat ordezkari, guretzako garrantzitsua delako eurek ikustea ze lan egiten den eta lan horren emaitza zeintzuk diren, eta ikustea gure familiak, ikustea gure haurra, gure gazteak hor daudela, existitzen direla eta behar dutela munduak diren bezala ikustea eta errespetatzea, eta hori askotan eraginkorra izan zaigu, hau da, gonbidatu izan ditugunean erakunde politikoetatik ordezkariak ikusita gure aurrak eta gure gazteak begiak zabaldu dituzte, Eta gero oso garrantzitsua da guretzako elkarte bezala edo familia bezala noizean behin horrelako topaketak egitea. Gazteen artean indartzen direlako, familien artean indartzen direlako, badaolako sentimendu hori ez nago bakarrik, hemen badago ni bezalako jendea, eta batzuetan egoerak zailak direnez, indarrak hartzeko garrantzitsua dira alako topaketak, Orduan, aprobetxatzen ditugu ospakizun horiek ere sarea egiteko. Eta eskerrak emoteko, gurekin batera bidea egiten joan diren pertsona eta elkartei ere. Lehen sarreratxoan aipatu dugu, baina Iruñeko udalak 4.000 euroko diru laguntza eman dizue, elkarteari diru honekin zer eginen duzue? Urtean zehar programatutako proiektuei banandu edo bakar batean zentratu? Bananduko dugu, gauza asko ditugu egiteko, esan bezala ordaindu behar dugu abokatuaren zerbitzuak ordaintzeko, nire soldataren parte bat, arreta psikologikoa eman nahi dugu bebai, gazte batzuk ez daudelako guztizondo antsietatearekin eta baditugu, halako egoera batzuk, topaketa hauek ordaintzeko dirua behar da bebai, eta horrez gain jarraitzen dugu gure mezua edatzen eta zabaltzen, eta horretarako iaz egin genuen zaharretxetan eta nagusien klubetan eta hitzaldiak oso polita izan zen. Pixkat beldurrez joan ginen, pentsatuz jende nagusi hau Aiton Amonek zelan hartuko duten mezua eta oso ondo, oso pozik geratu ginen, eta aurten aisialdi eta kirol taldeetara zuzenduko ditugu hitzaldiak. Interes handia agertu dutelako, askotan bastakite aisialdi taldeetan edo eskaut taldeetan, eta kasuak badituzte eta ez dakite zelan jokatu edo kudeatu aldagelak edo dutxak hortik kanpora badoaz edo zelan itzen gaiari buruz galdetzen badiete, eta orduan, aurten horretan ibiliko gara urritik aurrera hitzaldi batzuk antolatu ditugu, eta aisialdi talde zuzenduta batzuk propio eskatu dituztelako talde zehatz batzuek eta beste batzuk irekita, hainbat talde ezberdin urreratzeko, eta aldugun bezala emetik eta handik joango gara dirua inbertitzen. Eta udan zer egin duzu, ez gauza egin dituzue? Begira, hasiera batean duela urte batzuk udalekuak antolatzen genituen, batez ere gure gazteek hondartza eta egerilekua asko ez dutelako zapaltzen, gure mutile asko bularrak dituztela eta ez dutelako ondo bizi, eta nesken artean igual lotxas ere begiratuko dituztela eta ez dakiz zer, ez beti, baina horrelako kasu asko badaude. Eta orduan antolatzen genituen udalekuak igerileku bat izan dezaten eta behintzat egun batzuk egoteko lasaitasunez bainatzen eta berdinen artean ere
jolasten edo ariketak egiten edo solasaldian edo dena delakoa. Baina ez gara iristen, esan bezala, eta bueno, ja pandemian bertan bera utzi behar izan genuen proiektu hori, egora zela eta ezin izan dugu berreskuratu. Orduan, udan antolatu dugu Bizkaiko surf eskola batek eskaini zigun guretzako prezio berezi bat surfa egiteko talde babestu batean eta antolatu genuen irtera bat eta etorri zen jendea bai Nafarroatik, Gipuzkoatik, bildu genuen 45 pertsonako taldetxo bat eta surf egiten egon ziren eta horrelako aukerak sortzen direnean beti saiatzen gara, esparru babestu batean euren artean bilduta ekintza ludikoak egiten, baina bestela udan pixka bat apaltzen dugu lana, irailan indartsu hasteko. Irailatik aurrera gauza asko ditugulako, dados antzes lana ere eskainiko dugu, urrian, gero urria transa oso aktiboa izaten da Nafarro mailan eta Iruña mailan, orduan, pizka bat orain abuztuan baretuta. Eta galdetu behar nizun nola da elkartearen egun arrunt bat? Azken finean, lana voluntarioa denez, gu harremanatzen gara, gaina bakoitza punta batean dago, gu harremanatzen gara WhatsApp taldearen bidez, bilerak ere online egiten ditugu, eta batez ere, ni egoten naiz arreta emoten, orduan, komunikabidei erantzuten zuei bezala, orain ere Mexikoko batzuk, estatu batuetako batzuk, holan ibiltzen gara. Eta batez ere, mendakat zerrenda bat, familia batzuk deitu behar ditu dela hainbat kontu hitz egiteko, familia berriak ere bai, ja hasi behar gara irailetik aurrera arreta psikologikoko talde antolatzen, egunero daude hainbat kontu, baina urtean zehar horri gehitzen zaizkio hitzaldiak eta formazioak. Askotan deitzen digutelako eskoletan formazioak emoteko irakaslei, edo hitzaldirekiak ematen ditugunean bebai, herrietatik, udaletatik deitzen digutelako, hor joaten gara ara, familia ezberdinek testigantza kontatzen dituzten, ni joaten naiz sexologa bezala, edo dokumentalak eskatzen dizkigute, bi dokumental eskaintzen ditugu transformatzen, edo Mi pequeño gran samurai, Ekai elkarteko gazte baten suizidioari buruz, eta orduan, dokumentalak eramaten ditugu, testigantzak, orduan, bai urtean zehar asko mugitzen garela herri ezberdinetatik, eta mugituagoa da, Lehen pixka aipatu duzu, baina amaitzeko galdetu nahiko nizuke nola dagoen egoera gaur egun transexualitateari begira. Uste duzu jendea kontzienteagoa dela edo oinarrizko ideiak dakiela, tolerantagoa dela? Aurrera pauso handiak eman ditugu 2015an sortu ginenetik, hori egia da. Garai horretan pentsazina zen, hau da, haurtzaroa eta transexualitatea lotzea adibidez, pentsazina zen, nolabait lotzen genuen marginalitatearekin, pertsona helduekin, orduan gaur egun behintzat badakigu, egoera horiek existitzen direla, legeak baitugu, lege onak ditugu, beste gauza da gero lege horiek islatu behar direla politika zehatzetan, eta abar, baina bai duela 2 urtetik hona edo hasi garela ikusten gizarte mailan orain arte arazorik sortzen ez zuena, gezurren bidez edo nolabait aldatu egin dela egoera, eta Iruñan bereziki nahiko indartsu ari direla gezurrak zabaltzen eta ikusi ditugu atzera pausoak. Orduan, kezkatuta gaude, bestalde, erakundeen partetik ere diru laguntzak murriztu egin direla, horre Inai, Navarrato Katolingune eta arriskuan ikusten ditugu eta oso zerbitzu garrantzitsuak dira, batez ere kontuan izan da, Nafarroa oso zabala dela eta iritsi behar dela leku askotara, orduan, klaro, azkenean zerbitzua bakarrik ikusten baldin baduzu Iruñan, beste guztia babesgabe geratzen dela, Orduan, bai kezkatuta gaudela, batez ere politikoen menpe gaudelako alde batetik, eta hor ikusten ari gara atzera pausu batzuk emoten ari direla, eta beste alde batetik gizarte mailan
ez ezagutza dagoen esparru batean gezurrak zabaltzen badituzu, jendeak gezurrak sinesten dituelako. Orduan, orain gure lana pixkat hori desmontatzea delako, ez? Eta, oso neketza da, azkenean jendeak garrantzirik ez dio emoten txiste bati edo gezur bati, baina horrek ikusi dugu gainera, eragin zuzena dauka bizitza errealetan. Eta ikusi dugu zelan, emon diren bullying kasu gehiago, emon diren eraso gehiago, orduan oso kezkatuta gaude zentzu horretan. Orain arte oso natural eta arazo barik bizi zena, eta jendeak bagian ez zuen ezagutzen, baina ez zion garrantzian ere emoten, inkluso interes agertzen zuen, batean alerta egoera bat sortu nahi dute nolabait, eta gezurrak zabalduz, pertsona askoren bizitza zailtzen ari dela. Eta Espainia mailan gehien bat mezu asko zabaltzen ari dituzte hainbat politikoek. Bai, estatu mailako legea mugitzen hasi zenetik sortu zen hau guztia, baina hemen ere, Nafarroa mailan ere ikusi dugu. Orduan, guk ikusten duguna da, orain arte arazorik egonez bazen, zergaitik batean, emondan joera hau eta ulergaitza egiten zaigu, orduan, halako supremazismo bat ere emoten da emakume zer den erabakitzen duten batzuen hitzetan, justo zientziari kontra eginez, eta orduan, pizkat desinformazioan dago gakoa, horregatik da garrantzitsua gu jarraitu alizatea divulgazioa egiten eta hitzaldiak emoten. Beno, hemen utziko dugu, plazer bat izan da zu hemen izatea, naiz eta online izan. Eta hori, espero dezagun egoera hobetzea eta zuek ere elkarte bezala diru laguntza gehiago jasotzea, hainbeste proiektu antolatzeko. Eskerrik asko, espero dezagun, behintzat buelta motea egoerari. Hori da, mi esker bea. Mi esker. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur uda giro eguzkitsuak jarraipena izango du eta beroa egingo du. Goizean goiz hodeiren bat ager daiteke eta lainoa sor daiteke, baina laster desagertuko dira eta eguna eguzkitsua izango da. Temperaturak gainera goranzko bidean jarraituko du. Barnealdean 30 graduak gaindituko dira eta hegoaldean balio altuenak 35 gradura hurbilduko dira. Kostaldean aldiz eguerditik aurrera brisa ibiliko da eta bertan maximoak arinagoak izango dira. Arratsaldean ipar-ekialdeko haizea barnealdera zabalduko da eta tarteka bizi ibil daiteke. Asteazkenean giroa oso beroa izango da. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta barnealdean maximoak 38 eta 40 graduren bueltan ibiliko dira. Kostaldean batez ere ekialdean brisa altxatuko da eta temperatura baxuagoa utziko du. Zeruan ia erabat oskarbi egongo da. Hori bai, arratsaldean bero-hodeiak garotuko dira eta ez dugu baztertzen zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Egunaren amaieran haizeak mendebal ipar-mendebaldera egin dezake kostaldean indar apur batekin. Gaurko bigarren elkarrizketan Malkel, bez? Menos mal, ez dena zuzenean. Gaurko bigarren elkarrizketan Markel Fernandez eta Cristina Remirez daukagu, Markel proiektuaren antolatzailetako bat, Cineforum proiektuaren antolatzailetako bat, eta Cristina Bargotako alkatesa, eta proiektu honen parte dena, eta Cineforum Ruraleko lehen erakusketa egiten ari da urtean zehar Kodeseko mendilerroan,
despopulazioa, gizarte kohesioa eta aukera berdintasuna ardatz dituen zikloa gutxi gora bera, beraz arratsaldeon bikote. Etorri. Hasti baino lehen proiektuarekin azalguzue zertan datzan, zer da zineforum bat? Bueno, zineforum bat azkenean da espazio bat non pelikula bat proiektatzen da, noski, baina horren helburu nagusia da foro hori sortzea, non herri ezberdinetako jendea biltzen garen pelikula hori ikusteko, baina ez bakarrik hori, baizik eta gero horren inguruan elkarrizketa bat egiteko, zuzenean zuzendariari galderak egiteko, eta gainera zineforumeko pelikula gehienak testuinguru ruralarekin eta gure proiektuko tematikarekin nahiko batera dijoazten gaiak dira, pelikula gehienak, orduan horrek erraztasuna ematen du gero pelikula ondorengo eztabaida hori sortzeko. Eta egia zen orain arte, bai, barkatu. Bai, esan. Bueno, orain arte nahiko ondo ari da funtzionatzen, jendean geroz eta gehiago animatzen da hitz egitera, eta bueno, nahiko balorazio egiten dugu. Hori, esan behar nun, zineforum hau etortzen dela proiektu batetik, ez, Bargotako udaletxeak antolatutakoa dela Tejiendo Caminos en la Sierra de Codez, eta proiektu hau nola sortu zen? Proiektua sortu zen 17 udalerriekin, badugula en komun, denak oso eragin handia egin digutela despopulazioa. Orduan, horren kontra lantzeko modu bat sortu zen proiektua. Bai, bueno, esan behar da Kristina udaletxean dagoenetik nahiko topera ibili dela honekin lanean, eta bere harira dator pizkate proiektua, bera izan zen mugitu zena 17 udaletxeetatik saiatzeko gure artean denok bateratzen eta denok lanketa berdina egiteko, ez? Eta, bueno, pizkat hortik sortu zen. Eta ze helburu ditu proiektu honek? Helburua garrantzitsuena nire ustez da denen artean red bat sortzea, elkarrekin lantzeko gauzak. Gero ere biztanleak finkatzeko zonaldean, eta horretarako zerbitzuak hobetu, interneteko konexioa ere leku guztietara eraman, eta badaude 50 ekintza baino gehiago lantzeko orduan. Ez da erreza batera denak esatea. Bai. Azkenean da proiektu bat oso zabala, dituena bide asko, ekintza asko dira turismoaren bidetik, beste asko dira kultura, beste asko etxe bizitza kontua, orduan da proiektu bat nahiko zabala, nahiko oso. Eta nondik lortu duzue diru laguntza proiektu honekin aurrera egiteko? Mitekoren deialdi bat zegoen, eta behar zenuten minimoak derrigorrez joan behar zara elkarrekin, beste herrialdeekin. Eta orain badugu iaia 500.000 euro lantzeko, 2 urtetan. Behar adina dirua jaso duzue proiektu hau gauzatzeko? Baina ez bakarrik Mitekotik, lortu dugu ere dirua Fundazio La Caixatik. Beraz dirua jaso duzu, ez, proiektu hau gauzatzeko? Bai, diru hau etorri da 2 iturri horietatik, eta azkenean da proiektu bat 2 urte iraungo duena, 2 urteetarako planteatuta dagoena, eta intentzioa da proiektuari jarraitutasun gehiago ematea. Lortzea diru sarrera gehiago, eta hortik jarraitzea proiektuarekin aurrera. Bai, 2 urtetan, ez da erreza jende asko ekartzea. Bai, azkenean ditugun helburuak dira oso, oso ambiziosoak,
Orduan, uste dugu hoberena dela denboran mantentzea ahalik eta gehien. Eta honen arira, proiektu honen arira, antolatu zenuten zineforuma, hitz egin dugun aurretik. Hau zineforum hau zertan datza? Naiz, 12 herrialdetan, herrietan antolatu duzue, eta? Bai, zineforum hau izaten ari da 2 asteburutan behin. Gure proiektuan parte hartzen dute 17 herrik eta aurtengo zineforumean 12 herritan egin da edo egingo da proiekzioa. Eta hori 2 asteburutan behin, herri bakoitzean, zineforuma egiteko gainera ipintzen dugu taxiak eta horrelako erraztasuna, gero zineforumaren ondoren pikote apurtxo bat edo pintxopotea egiteko eskatzen zaie, herritako tabernei. Eta orain arte nahiko harrera ona izaten ari da, jende asko etortzen ari da, eta azkenean positiboena da gure artean, herri ezberdinetako jendearen artean biltzen ari garela gehiago. Azkenean ondoan gaude, baina asko jotzen dugu hirira, baina ondoko herrietara esan beste. Eta nork egin zuen herri hauen aukeraketa? Naturalki atera zen, elkarrekin gaude Servizio Sozial de Basen batzuk, eta beste batzuk oso gertu daudelako. Eta zer dute komunean zuzendariak, zen nafartarrak dira, ez guztiak? Bai, dira edo zuzendari edo produktore nafartarrak, kenduta Alkarraz pelikula, zuzendaria dela Carla Simón, katalana, baina beste denak dira edo produktore edo zuzendari nafarrak. Orain arte izaten ari dira dokumentalak edo fikziozko pelikulak edo eduki izan ditugu ere pelikula motzak. Eta zeintzuk izan dira dokumental edo fikziozko film horien gaia, badute zerbait komunean, imaginatzen dut? Ez denak. Berak azaldu du hasieran dela. Kohesio soziala, landa eremuko munduari buruz, eta igualdad de oportunidades. Bai, aukera berdintasuna. Kontua da, pelikula eta dokumental asko daukatela zerikusia testuinguru ruralarekin eta egia da daudela batzuk adibidez Ana de Dia ez daukala zerikusirik eta da emakume bat hirian bizitzen dena. Baina bai egia da dokumental gehienek daukatela tematika hau, adibidez Alkarraz pelikula testuinguru ruralean gertatzen den pelikula bat da. Adibidez, proiektatu zen baita Itoitzko pantanoaz, ez dakizaren esaten den. Itoitzko pantanoan gertatu zena, horren inguruko dokumental bat, Urpean lurra, uste dut deitzen dela. Eta egia esan dira gaiak hitz egiteko ematen dutenak. Ez da pelikula komertzial bat eta listo, baizik eta bilatzen da pixkat gai zerikusia daukaten gaiak edo gai profundo diana. Eta uste duzu jendea film hauek ikustean kontzientziagoa dela eta pentsatzen dutela? Bai, horretarako egiten dugu, bai. Gero pertsonoiek pentsatzeko, joaten diren etxera, besteekin hitz egiteko eta esateko, guk izan behar gara protagonistak hemen gauzak aldatzeko. Lehenengoa Arasen izan zen apirilaren batean, duela denbora pixkat, zer moduz joan zen lehenengoa irekiera izateko? Lehenengoa izan zen, igual jende gehienetariko egon zana, bai. Eta hori egun txarratera zala, guraldi aldetik. Baina, bai, lehenengoa justo, herri batzuetan ez dago lekurik aproposa hau egiteko, ez dago leku itxirik. Gure publiko objektiboa 100 pertsona ziren hasieran, baina etorri ziren 200 pertsona. Eta ez genuen leku bat Arasen izan duzen lehenengoa, Matrioskaz izan zen. Eta hor jarri zuten karpa bat,
herri batzuetan jartzen ari da karpa bat alokatzen dugula mankomunitateari. Eta hori, pues, kriston aizea zebilen, eta egiten blu. Claro, oza, normalen egiten duzue kanpoan. Ez, Edo denetarik, dauduz herri batzuk non badaukaten lokal egokia egiteko pelikula leku itxian, eta beste batzutan karpa erabili dugu, edo karpa edo leku itxia. Azkenean pentsa, atxalean egiten badugu ez dela ondo ikusten, kanpoan egiten bada. Egin barko zen gauean argirik ez egoteko, orduan hor dago kosko. Eta ze zuzendari edo dokumental jarri dituzue da? Asteburu honetakoa izan da, zelan zen? La Buena Nueva, Elena Tabernarena, da pelikula bat 2008an atera zana Gerra Zibilan inguruan, oso pelikula mitiko askotan bota dutela. Lehen komentatu duguna, arazekoa zen Matrioskas, Las Niñas de la Guerra, Elena Bengoetxea. De Sor Juan Toda la Vida, de María Monreal. Lazagurrian Marina Lameiro eta Maili Barberren Paraíso dokumentala. Enero, Jone Atenearena. Alkarraz lehen esan dudan bezala, Urpean Lurra Maili Barberrena, hori Aguilarren proiektatu zen. Tierra de Esperanzas Espronceda, de Sara Brown. Ana de Dia Torralban, duela 3 asteburu barkatu, lehen komentatu dudala. Ana de Dia, Andrea Jaurrietarena. Eta aurpegiak errepikatzen dira herrietan zehar. Hau da, joaten den jendea ezagutzen ari zarete, ez? Bai. Eta nabaritzen da aldea hasieratik orain arte jendea geroz eta galdera gehiago egiten dituela edo? Gainera, hori, leku desberdinetan egiten denez eta hemen ez dago garraiorik joateko herri batetik bestera, eskaintzen da bonotaxi. Deitzen dezula zure udaletxeari eta esaten diozu, nik nahi dut hurrengo zineforumera. Eta gara 4 pertson. Orduan etortzen da taxia eta eramaten ditu. Eta zenbat emanaldi geratzen dira? Orain arte izan dira 8 eta geratzen ezkigu 3. Hurrengoa hementxe Bargota, El Busto eta Torres del Río. Zein izan da zuen gustokoena? Ez dakit joan zareten guztietara, baina joan zareten bada? Markel bai, joan da guztietara. Begira, igual gehien gustatu zitzaidana... esan behar duen ni pelikula guztiak ez dituela ikusi, Egon naiz guztietan, tokatu zaidalako lanagatik, baina ikusi ditudanetatik, Alkarraz pelikulon, baina komentatu nahi nizun, zelan zen Toda la Vida. Maria Monreal da dokumental bat, tipo batena lanetik bota zuten tipo bat, eta bueltatu behar izan zen bere baserrira. Ez dakit ze tokitan exactamente, baina... Bota zuen edo berak aukeratu zuen, joatea. Igual lan hauti zuen, ez dakit. Baina bueltatu zen bere baserrira, bere gurasoekin, bere etxera, eta hasi zen baserriaz bizitzen, animaliekin, zelaiekin, eta dokumentala doia bere bizitzaren inguruan, eta bere familiaren inguruan, eta ni pentsatzen duen, baina profundoagoa, da oso asko gustatu zitzaidan, oso polita, bai. Oso filosofikoa baita, eta bai, oso. Eta Markel, zein izan da zure funtzioa proiektu honetan? Alde batetik, nik proiektuan lan egiten dut, bideak ehuntzen kodesmendilerroan, koordinazio taldearekin hor lanean egunero. Eta bestalde dago, ekintza hau, dela proiektuaren parte, hau da zineforuma, eta horretarako lortu zen beste laguntza batekin, kontratatu nahi duten ni, ibiltzeko behar diren lan nahuek egiten, aulkiak ipintzen, jendea apuntatzen, taxia deitzen,
kartelak inprimitu, dena delakoa. Eta bere lehenengo funtzioa bideak eguntzen proiektuan izan duzen etxe bizitzaren zenso bat egiten, 17 herrietan. Eta Egon ginen biltzen apurtxoa zeintzu ziren hemengo herrietan eskaintzen diren edo libre egon daitezkeen etxe bizitzak. Bai saltzeko, bai alokatzeko edo dena delakoa. Eta momentuz pozik proiektuarekin. Bai. Momentuz oso pozik. Egia esan oso zabala da proiektua eta ekintza asko ditu, batzutan da bizkat estresantea, baina bai, nik uste dut ondo goazela balorazioa egiten du. Bai, eta gu oso pozik gaude bere lanarekin. Eta gustatuko litzaiguke jarraitzea, baina, a ber. Alden, ez? Bai. Eta film horiek ikusteko zineforumari bueltatuz, sarrera doakoa da. Bai. Gero komentatu nahi dizun nik zineforumari buruz, forum hori eztabaida sortzen dena oso polita da, batzutan jendea ez du hainbeste parte hartzen, baina gero badago udaletxeak jartzen dute ardoa hemengoa eta zer pikatzeko, eta hortan bai sortzen dela giro hori oso polita da. Eta jendea komentatzen du ez bakarrik ikusi dutena, baizik eta lantzen ari dena. Claro, azkenean hor ari doa guztia eta pelikula askoren ondoren sortatzen dira proiektuaren inguruko eztabaidak edo tematika honen inguruko eztabaidak, bai etxe bizitza, bai zera, eta oso polita izaten ari da. Azkenean jendea enteratzen da proiektuaren inguruan, kezkatzen da gehiago gai hauen inguruan, hitz egiten da, aktibatzen da jendea, ez da. Gero herri bakoitzeko tabernak ere prestatzen dute pintxopote, egun horretarako. Guk eskatu diegu hori egitea eta, beraientzako egun bat ona izatea. Baina zein da sufritzen duzuena, zuek? Jende gaztea, joan dela, orain dela 40 urtetik, ona, ez dela gelditzen, oso gutxi. Orduan, ez daude umeerik, iaia, eta jendea oso zaharra da. Bargotan adibidez zenbat biztanle zarete? 257. Eta duela 40 urte imaginatzen dut askoz gaio, ez? Bikoitza. Azkenean asko gertatu izan dena da, jendea joaten da kanpora ikastera, dena delakoa edo lanera, ezagutzen du norbait kanpoan, familia egiten du kanpoan, eta gero etortzen da Bargotara, asteburutan, udan edo dena delakoa. Edo gero igual ja behin 50 urte dituzula eta etxe bat egin alduzula, etortzen zara Bargotara eta erosten duzu etxe bat, bigarren etxe bizitza bezala, ez? Azkenean lortu nahi duguna da, hemengo gazteok ere aukera aukitzea, nahiko bagenu, etxe bizitza bat lortzeko, bai alokairuan edo salmentan. Gehiago alokairuan. Ez, erostea zaiago. Baina, hori da helburua. Azkenean alokairuarekin askoz errezagoa da jendea ekartzea herrira. Ez pentsa, azkenean guri asko deitzen digute kanpotik jendea etortzeko eta horrela, eta askotan da, ezin zara etorri ez dagoelako alokairurik. Baina jendea badago etorren nahi duena testuinguru ruraletara, eta hemengo gazteak ere badaude geratu nahi dutenak. Ez dutena deskartatzen, orduan. Eta proiektu honek zebeste ekintza ditu? Zineforumaz aparte, adibidez aipagarriak direnak.
etxe bizitzaren inguruan landuko da eta egingo dira tailer batzuk leku desberdinetan, nola landu nahi duten gai hori, beraien deitzen da jendeari joateko tailerretara eta hortan parte hartzera eta esatera, nire gustatuko litzaidake egitea, ez dakit. Hemen Bargotan egin zen eta sortu zen bideo bat sensibilizatzeko etxe bizitzaren propietarioei. Eta sortu zen etxe bizitza ofizina bat, eta azkenean, kontu konkretu hau da Fundazio Enpleak dinamizatuko duen parte hartze tailerrak, eta helburua da azkenean gai honi buruz hitz egitea, gai honi buruz lantzea eta biztanleria aktibatzea. Ez joatea eta hau egingo dugu ezik eta biztanleria bera izatea erabakiak hartzen dituena eta lanketa egiten duen. Gero ere orain irekita dago deialdi bat dela enprendedorei diru laguntza emateko. 17 herrietan egiten duen, sortu nahi duten negozioetan, diru laguntza izango dute proiektuaren esker. Eta beste herriek nabaritzen duzue gauza bera pentsatzen dutela, hau da, elkar babes nabaritzen dela. Bai, esaten nizuna, deialdia atera baino lehen, guia lantzen ari ginen gaia. Eta esaten genuen, zeu zer egin behar dugu, inork ez du egingo zer gugatik. Eta horrela, saiatzen gara biztanleei aktibatzen. Beraz, momentuz atareatako balorazioa eta ondorioak onak dira, ez? Bai, nik uste dut azkenean lanketa guzti honekin lortu dugula mezu hau zabaltzen hemengo biztanlerian, Kodez Mendilerroko biztanlerian, esaten, hau gertatzen da, arazo hau daukagu, eta ez badiogu aurre egiten, hemendik 5, 10, 15 urtetara hauze izango da, udan etortzeko kanpin bat eta listo. Orduan nik uste dut, kontzientzia aldetik, biztanleria gehiena nolabait kontzientziatuta dagoela, baina, orain falta da pixka bat ekintzara pasatzea, ez? Eta noiz arte aipatu duzuela proiektua, momentuz? Abenduaren 2024 arte. Oraindik geratzen da, ez? Bai. Eta nik esaten dudana beti ez dela sprint bat, baizik eta de fondoren lehiaketa. Oso txikiak, ez? Eta maitzea. Ez momentu batean. Bargotan adibidez, lortu dugu 4 familia ez dutena zerikusirik Bargotarekin ekartzea. Eta, ez da asko, baina 4 familia, hor daude. Eta zer esaten du jendeak? Ze Bargotak baditu gauzak egiteko, ez? Bargotak edo beste hortko herria. Bai, gainera, jende asko pentsatzen du ez, bertan ez da lanagatik da, ez dakize, ez da egia. Azkenean Bargota Kodez Mendilerroa orokorrean oso ondo kokatuta dago. Ez gaude Pirineoetan, gaude hemen Ebro baiara ondoan, Lizarraldea, Araba Errioxatik oso gertu, Logroñotik Errioxatik oso gertu, Lizarratik oso gertu, Iruña, 55 minutu ez da inbeste. Orduan lana badago. Kontua zein da, egin behar dugu lanketa bat bateratua, ez du balio bakarrik lantzea gauza bat eta listo, landu behar da etxe bizitza, baina landu behar da baita kultura, baina landu behar da baita zerbitzuak dena. Orduan, lana badago. Zerbitzu minimoak eta badaude. Baina, klaro, mantendu behar dira urtean zehar. Orduan, denak eragiten dio denari, da azkenean lanketa bateratu bat egitea, dena aurrera joateko. Ezin da bakarrik etxe bizitza landu eta gero
zerbitzuei garrantzia ez eman. Egiten ari duzu herri mugimendu bat, ez? Bai, bueno. Bueno, dirua gobernutik eta datorrenean ematen du herri mugimendua izatea dela pixka eta raroa, Baina, bueno, gustatuko litzaiguke izatea zerbait, eta batzutan azkenean bileretara joaten den jendea eta mugitzen den jendea da pixkat militantzia kontua, azkenean voluntariotza eta guzti hori. Baina, bueno, gustatuko litzaiguke, ez? Bai. Eta nola da alkatesa batentzat horrelako proiektu bat gauzatzea? Ez dakit, nik beti izan dut lana diru laguntzak eta deialdietan arloan. Orduan, nik lan egiten nuen enpresetarako, baina orain udaletxeetarako. Bueno, baina momentuz emozionantea bai, ez? Ikusita. Bai, emozionantea eta, beldurra ematen du ere, responsabilitatea duzula, hainbeste dirua ondo gastatzea, gustatuko litzaidake behintzat, eta ondorioak izatea. Baino jendeak eskertuko dira. Eta ikusten ari da ezberdintasuna, biztanle bezala notatzen da udaletxean azkeneko urtetan aldaketa kristona egon dela, eta gainera COVID-aren ondoren behar genuen gainera aktibazio bat, azkenean geratu zen dena geldituta 2 urtez, eta gero ez bakarrik tematika hauekin lanketak egiteko, baizik eta beste gauza asko egiteko antolatzeko herrian, auzolan bidez egiten zirenak, berriz hasi behar izan ginen biltzen, udaletxetik lanketa handia egin zen eta posto handia egin zen honegatik eta horrelako proiektuak aurrera ateratzeko eta azkenean despoblazioaz kontzientziatzeko eta egin duten lanketa da kristona eta lortu dituzte emaitzak. Eta herritarrek eskertzen zara, Zer? Batzutan nekatzen dela lana. Baina, hala ere, mezu gehienak positiboak dira. Eta nabaritzen da ez hor alboan duzun herritarra eta lankidea eskertzen duela. Bai. Beno, bikote, plazer bat izan da zuek hemen izatea. Espero ezagun mugimendu hori, ez dakit herritarra edo beste mugimendu bat mantentzea eta egoera hobetzea, ez? Mila esker. Mila esker ahotsa emateagatik ere. Bai, hemen xaloan emanen dugu ahotsa eta iristen bada hortik, baztanetik gutxienez, oie. Mila esker, bikote. Eskerrik asko zuri. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta bihar beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.